Kaixo, Pirpirineko lagun guztiei, Plaintxa.eusen, Plaintxa.com ikusten ari zaeten guztiei, Barcelonan gare, udalbiltzak deitxuta, organizatuta torri gara, egun bat begirale euskaldun, Quebecetik be torri dira lagun batzuk, Suitzatikan, banatu dozkuez lau zonalde desberdinetan, ni hemen atzean ikusten duzuena, da eskola baten jendetza, juntatzen ari den jendetza, horrela dabiz atzo gabetikan, gau guztia pasau dabe, egun guztia urnak defenditzen, eta estatuko segurtasun indarren oldartzea ekiditu nahian. Oain iritsi da benetazko momentu larri bat, kritikoa, urnak bildura dago urnak lapurtuko ote dituen edo ez, toki batzutan gertatu da. Guk egon gara Bik eta Manresan, oso momentu hunkigarriak jaso ditugu, jendiak begirale moduan ikusi gaituenean iristen, jende maitasuna jaso dugu, eskerrak, emonez, agure zarrak, neharrez, geube, izan da bizitzeko egun bat. Asko ikastekua be bai, ikusi bia da zelako dignidadiakin, zelako determinazioakin indotzen frente estatutikan ekarri daben violentzia guzti hori, violentzia gratuita guzti hori ekarri dabena, eurek jarri daben hemen violentzia, gu besterik ez dugu ikusi, maitasuna besterik ez dugu ikusi. Eta orain goiaz, abiatzen gara Plaza Kataluniara azkeneko ekitali batera. Nun esango duzuen nola joan dan, ero zehazmo daken, ero nola ingo daben asuntua. Benetan hemen Barcelonan bizitzen ari dana da eserzio estatu bat, deklaratu gabekua, baina eserzio estatu bat, espazio aereoa, airezko eremu guztia blokeuta dago, bakarrik poliziaren helikopteroak mugitzen dira, kontrolatzen zetokitan dagoan jende gehiago eta nun sartu lekezen errezago eta horrela dau kontua. Eta ez dakiz gehiago esan. Ez esango dutxuetu da biltzatik etorri gara, egun bat begirale euskaldun, baina tartean Quebecetikan, Kanadatikan, bebai, Otaguako parlamentutikan, Suitzatikan, gure taldean suitzar bat zeuan, eta parlamentari Quebecua bat, eta beste Quebeceko beste komunikazio taldeko beste ardura duren bat, eta flipatu dabe, nola ze ikusi daben, eta benetan ikusi dugu Espainiaren, barkatu, autobus hartu dugu. Gero arte, urrengo korruzio arte.